Jorit Galarragari elkarrizketa egin diogu eta 28ko bideo batekin utziko dizuegu. Gaurkoan gurekin Joritz Galarraga dantzaria daukagu. Joritz, 27 urteko amazarra da, ingenieritza ikasi bazuen ere. Azken urteak dantzari eskaini dizkio. Bereziki 11 urtekin hasi zen hobian lan birakatu zitzaionean. Aukeran eta dantzaz bezalako konpainietan aritu da dantzan eta Euskal Herritik kanpora aritzeko aukerare izan du. Gaurkoan gurekin Kaixo Arratsaldeon, gaur Jorit Galarraga daukagu hemen dantzaria. Kaixo Jorit. Kaixo Arratsaldeon. Bueno, agian norbaitek ez ezagutzen. Zer motatako dantzan aritu zara egiten? Txikitatik beti euskal dantza tradizionala egiten atu naiz. Geroa gomendatu zidaten klasikoa egitea, baleta edo klasikoa, eta pixkat hasi nintzen hortan, baina ez zitzaiten gehiegi gustatzen. Eta orduan bilak uzartzen saiatu nintzen pixkat euskal dantzanei motibatzen zidan azalako momentu hortan, eta gero klasikoa teknikoki hobekuntza hori emateko. Eta aurreagoia, garaikidean mundun sartu nintzen euskal dantzai lotutare bai, pixkat nasketa egitezalako, eta azkeneko 2 urtetan ja garaikideakin bakarrik atu naiz. Orain dantzan ari zara, baina noiztik hasi zinen egiten? Esan egiten bezala, 11 urte ingurukin, umetan hasi nintzen, hasieran bai hasi, utzi, gero berriz hasten nintzen, berriz uzten nuen, umetan askotan pasatzeana lagunan asunto ez. Nigo lagunekin hastegea, baina beraiek uste haue, nik utzi iten nuen. Hola ibili nintzen pixkat, baina 11 urtekin nik uste bilagonako taldean hasi nintzala, euskal dantzetan. Familian baldago beste dantzaririk ala lehenengoa zara? Ez, gure familin amona, nera amanaldetik amona bere garaian dantzan ibiltzen, txapelketetan, Ameriketa eman nahi izan zituen, da horren gua da esente ibili izan, nera txare bai ibili izan da dantzan, arrebak bai urte asko inditu profesional, berdi profesional bezala aukeranen, eta gero ni, baina beti arreban atzetik. Gua hasieran beti beha etortzezan dantzako klasetatik etxea, eta beti nahi akusten da horreituzen. Nien nitzanean joten, etxea mitzat geldiken nitzanean joten. Ondo. Aurra garenean, hainbat amets ditugu. Pentsatzen hartzen nuen horrelako zerbetetan bukatuko zenuela? Ez. Dantza beti ikusiet joi bezala, egia da. Nik umetan esaten un bombero izango nintzen. Oporrangatik, Uste nolako oporra asko egingo zituela, ez. Baina geroa, bai ikasketetan jo naiz, pixkat ikasketan barrun, eskolan, ikastolan, planteatzen zian ikasgaietan moldatzen, ze gustatzen zaiten gehiena, azkenean bukatu nuen ingenieritza bat iten, eta dantza beti eukiet hobby bat bezala, bai egunero, oia egunero ensaiatzen nula, baina beti hobby bezala ikusiet. Orduan, junitzen, gero ingenieritza inun, master bat inun, irakasle izateko, batxillergoan da DBH-en irakasle honitzen bai, baina eta beti dantza eukiet bigarren lan bezala, hobby bezala. Baina gero aukera sortzen zitzaiten horta dedikatzeko eguneko egun, eta orduan eman pausua. Baina ez nuen, espero, umetan, gaina beti izan da gauzat, beti pentsatutena, gero hau utzingo nula eta jazta. Horizpen asko izango dituzu, bi honetan, baina ze horizpenekin geritzen zea? Horitzapenak 2 markatuko nituke, aurrena oinkari bilagonako dantza taldean dantzan nebilela, momentu bat iritsetan nahi gaina nahiko gazte harrapatu zian, hortxe hasieratan edo, eta urte hurren bat ospatu zen, eta etxeko lauak, nire gurasuak, arrebak eta nik dano dantzatu genuen, eta nik egia esan orduan ez nintzen asko ibiltzen, baina banekan gaitasun pixka, eta ikasi nuen emanaldi hortako, eta atera nintzen emanaldin, eta hor lau dantzatu genuen. Eta gero bestia esango nuke, profesional bestelaia aurreneko dantzatu nunean, 25 urtekin azkenean, baina 27 dazkat, ez da inbeste den baina ja eguneko egun horta eskaini nahi zen fetxa hoik edo esango nuke, oroitzapen bezala eman aldiek. Badakigu neketza dela dantzaren mundua, erresa alda karrera egitea? Ez. Azkenean, jende asko dago kontserbatorio batean ikasi duna eta dantzako ikasketakin dituna. Kasu hortan, lehenago bideratzeu beraiek behintzat, bidea profesional mundu horta edo beraiek behintzat esperantza duke beti horta eskainiko dianana, bere bizitza dantzan ingurun ibiliko ala.
Nire kasun, nola beste ikasketa batzuk nituen, beti, ez detin dantzako ikasketaik, netzako suerte handia izan zen dantzaz konpainian, aukera eukinula sartzeko zuzenean, ni neukan esperientzia hortatik. Eta azkenean geroa kontatu nahi bai, garrantzia asko dakana dela koreografoak edo zenekin lan itezun. Kurrikuluma betetzea, baina ez ikasketa bakarrik, lan mundun, ze pauso eman dituzun, zenbat koreografokin dantzain dezun, ze lekutan ibilizean. Horre garrantzi gehiago daka, ze azkenean zu gero konpainia bateako audizio batea aurkezte zeanean, bideoak eskatzizkizue, kurrikuluma, eta kurrikuluma betetzeuna azkenean esperientzia da. Eta bideoetan ikustea zuzeana edo dazkazun gaitasunak, teknika, hori dena. Erresa alda beste herrialde batzuetan dantza egitea? Gaur egun lana bilatzeko beste herrialdetan erresagoa da hemen baino. Hemen zailagoa da, konpainia solido oso gutxi daudelako, egunerokoan hortan lan egitegunak. Azken aldin lan gehiago egitea igual proiektuka, diala 2-3 hilabeteko lanak, azkenean sorkuntza bat itea, eta sorkuntza horren bukaeran emanaldi bat aurkeztea. Eta gero, bai emanaldi hortan jarraitze deula dantzan, baina ensaio minimoak itea, justu emanaldi prestatzeko. Baina audizioak eta hola gehiena atzerrin ateratzea. Europa mailan, bai, Alemania ingurun da askoz gehiago ematea. Eta kanpoan ibili holtzea? Bai, kanpoan dantzazekin gehiena. Leheno aukeranekin bai, aukeranekin aukera asko eukie bidaiatzeko, egon ginen Argentinan egon ginen, Washingtonen egon ginen, Europa mailan bai ibili geha. Egia da beti dantzai lotuta, orduan ez dira oporrak. Askotan pentsatu jendiak, areaino juntzea, baina ez, gero ez dauture bai, justu. Bai. Eta dantzazekin bai inditegu gira desente, Espaini mailan, Euskal Herrin asko mutu geha, gero Frantzia, Alemania asko jongeare bai. Eta azkenekoan nikinuna klase batzuk ematen eta hola, Txilen izan lehen urtean, ez aurtengo urtarrian, hoi, ahal izan detena behintzat, aprobetxatu dugu, baina bai, dantzazekin bigarren urtean, gehiena jiratan oinarritua. Agian egongo da gazteren bat dantzan sartu nahi duena, eta hortaz bizi nahi duena, zer esango zinioke? Aurrena formatu eta gogoa barima dauka horri eusteko. Ez usteko inungo momentutan, askotan gizarteko planteamentuare ez da artista, ez dakit, zenbateaino ikustean hain errex, umetatik edo gaztetan ja esate dezune mani dantzari izan nahi dut, ez? Etxe batean hain errexin ikustet ez dela ikusten planteamentu hori. Gaitasuna dakanai aurrea iteko esango nioke, ikasketak iteko geroare denbora badaola iruditzen zait. Hasieran igual ez du ematen 27 urtekin karrera nola ingo nuke, baina guain egia esan ez zaitain komplikatu iruditzen. Orduan, aprobetxatu aldan bitartean, gorputza, adina, azkenean guriak limite badaka, kirolarina bezala nik ustet, edo gutxitzen jutea behintzat, geroa ezingo du hainbesteko maila eman, eta orduan aprobetxatzea momentua, eta horri guztia, nik saiatuko nitzake behintzat, eta probatu aurrena kontserbatori batean ikasketak ite bat ondo, eta bestela mutu ikastaroakin formatu eta aldun guztia dantzatzeko. Dakizun bezala eskola batean gaude, ze horrezpen dituzu eskola garaiz? Ni izan nintzen bastante, geldiken izan euden. Beti nekan musika nekala, inglesa nekala, dantza nekala. Aprobetxatzeko hoi, azkenean gazte izate horrek nik uste baukala puntu hoi momentun, ez dakit, nien izan oso, guain ez nituzke hainbeste gauza ingo, agobiatengo nintzen, seguru. Baina momentu hortan banekan indarra, gogua eta dena, eta orduan danea hitzen nintzen. Eta nik esango nuke, eskolaz kanpoko ekintzaetan parte hartzen jendia edo gustoko ditu nahi, horri heltzeko ere bai. Eskola ezin dautzi inoiz, dana egin beharra dago. Egia da, ni bere garaian bastante ondo moldatu nintzala hortako. Tarte guztita, neskan tartetan ikasitenun, eta bestela beste ekintzetan ibiltzen nintzen, baina eusteko horri, bintzat. Zer esango zinioke DH-ko ikaslei? Gutxi gora era esan dutena. Beste gaitasuna balimazkea aprobetxatzeko. Eta ez balimauke gaur egun probatzeko. Eta nik uste eskolako
monotonia hortan, egunerokotasun hortaz aparte importantea dela gauzak eukitzea, eta horri ateratzeko pixkatetekina. Baina, bueno, be eguneroko jutzi gabe. Hau izan da gaurko elkarrizketa, eta orain Odeiek ero berriak aurkeztuko dizkigu gaixoei. Kaixo, gaur 3 ero berri ekarrizkizut. Lehenengoa, mendian ibiltzen diren pertsonak burutik hobeto daude, eta hirian ibiltzen diren pertsona baino. Ozeano Pazifikoa garbitzeko proiektu bat egin dute, eta arrakasta handia duela esaten dute. Eta hirugarrena azkenekoa, ladrillo organikoak sortu dituzte gizakiaren pixarekin.